Atzo agerian gelditu zela lehendakari ahul baten aurrean gaudela. Gobernu ahul bat gidatzen duen lehendakari bat daukagula, eta hori oso kezkagarria guretzako. Hamaika batek hasieratik esan zuen Eusko Jaurlaritza sendo bat behar zela erkidegoan, eta ez daukagu Eusko Jaurlaritza sendorik, ez daukagu lehendakari sendorik, eta hori izugarri kaltegarria gure gizarteako. Bakegintzaren alorrean, krisiari aurre egiteko aurrean, gauza horien aurrean, lehendakaria izugarri ahul agertzen ari da, gidaritza falta izugarria dauka eta beretan kezkagarria da. Guk irakurketa politiko bat egin genuen duela urtebete, esan genuen beharrezkoa zela abertzaletasun, erakundetzale eta historikoa ordezkatzen dugunok akordioak lortzea hauteskundeetan elkarrekin joateko, besteak beste euskal gizartean dauden beste muturrak alde batetik ezker abertzalea eta beste aldetik alderdi sozialistak eta alderdi popularrak osatzen duten nolabaiteko koalizio hori indartsua agertuko dielako hurrengo hauteskundeetan. Gure bokazioa dago, baina momentuz ez daukagu nobedadeik eta guk dihardugu lanean gure hautagaitzak prestatzen, aurkezten ere bai hainbat tokitan. Dagoeneko Gina Gipuzkoan nik uste dut 11 bat dela zerrenda gehien aurkeztu duen alderdia, eta gu lanean ari gara eta lurralde guztietan hauteskunde zerrendak prestatzen ari gara. Akordioa aldin badago, eta guk akordioa nahi dugu, akordioa izango da, eta ez badin badago, 11 batek bere zerrendak aurkeztuko ditu. Jakin da, hori ez dela honena gure ustez euskal gizartearen zati handi batek eskatzen duena ez dela hori.